Bueno, arratsaldeon. Gaurko urteko azken udal batzarra hasiera emango diogu. Hasteko bi pertsonak gai Nerea Dorrezula kanpoan dago, bere ezinean, jakina gainean da gero jakineko beste pertsona bat izan dut, zingula etorri ere jakina hasi du. Orduan, horrenako puntua izango litzake 2008ko azaroan egindako udal batzarreko akta onartzea, ala baldin badago dio, zenketaren bat edo behiketaren bat lortan norbaitek. Akta onartutzat ematen da. Bigarren puntua eta puntu nagusia, batzarro kontakoa 2021ko aurrekontuen aritzake. Esan behar da, aurrekontuekin batetik plantilla organikoa eta 2021 baterako lanpostuen zerrenda ere onartzen diala. Osunian eta elkarrekin ere bilera batzuk izan ditugut, orduan bizkaten genuke 2021 batea begirako aurrekontuen nondik nolakoak azaldu, labur bilketa bat eginez. Esan garrik ez dago, 2021 bateako aurrekontuak COVID-aren aurrekontuak izango diala, horrek esan egin guztiekin. Orduan aurrekontuen volumen orokorra 5.591.994 eurotakoa izango litzateke. Hortik, 1.906.000 euro gastu personaletatik, joango lirateke, eta bestetik zerbitzuta eta ondasun erosketetara 1.991.000. Orduan, horren bueltan, 21ko inbertsio errealak 691.000 eurotakoak izango lirateke. Hori, gastu edagokionez, esan delen, COVID-en aurrekontuak izango diala, eta hor nagusiki sareretan gutxitze garantzitsua bat daukagu, udal finantziaketarako foru funtsetik 2021 batera begira horre ikusitako dirusarrera 392.000 euro gutxiagoko izangoa, eta orduan jakinen aurrekontuak gero laukoitu egin behar izan dira. Hala eta guztiz ere, 2020ko aurrekontuen likidazioekin alderatu ezkero aurrekontuek 3,5ko joera izango dute. Beste gastu batzuk ere igo egin ditugulako, eta horrekin lotuta naguski gastu sozial deitzen den arloan, batetik gizarte larrialietarako laguntzak orokorrean, termino edo kopuru absolutuetan 1.000 eurotara igo dira. Eusko Jaurlaritzak herri guztiek laguntza ematen diela, laguntzarik handiena Eusko Jaurlaritzakoa da, baina gero, aurten 2021 batea begira, udalak bere ekarpena handiagotu egingo du eta udalak 32.000 euro ekarpena egingo duke. Esan nahi dugu aurreko urteko ekarpenetik 10.000 euroko dikuntza bat ezartzen digula gizarte larrialdietarako laguntzei, horre ikusita 2021 batare urte gogorra izango dela, herritarren gorarik zaurgarri genien dauden herritarrentzako eta pentsatzen dugu basada eskortzuri egiteko motibu. Horrekin lotuta, garaian ere oso ditu, diru-laguntza batzuk, merkatalietan batez ere lehen olatuak ezarri zigun konfinamentu eta itxialdiari buelta emateko eta laguntza emateko partida bat, diru-laguntza bat eman zen, baina ikusten da ere 2021 batea begira horre azkenean sektore kaltetuak egongo dianez, partida bat hartzea, partidirik izango litzateko 10.000 eurokoa, gero egongo dian kalte horiei erantzuteko, zuri bizka bat gastu sozialei dagokienean. Esan behar da, ez degula momentuz behintzat aurrekontuetan defizitik ezartzen, gizu hor azkenean ogasunetik udalei defiziteako aukera bat zabaldu zaigula, baina momentuz ez dugu defizitik aurre ikusten hor badokagulako pendiente beste diru kontu bat eta da Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sarearekin
Etxebizizarekin harremanetan gaude, eta hor azkenean alokairu sozialera bideratutako etxebizitza parke publiko baten eraikuntzan, Iriazpi mendebaldeari dagokion hirilur horiek erosteko prozesuan gaude. Hor aldagai asko daude tartean, eta orduan momentuz behintzat ez dakigu 2021an, gauza horiek nola joango dian, pentsatzen dugu 2021an ziurrenik lur horiek erostea tokatuko zaiola udalari, beste Jaurlaritzarekin, etxebizitza sailarekin horrela hitz egin dago delako, permuta bat egiteko, eta orduan hori zuertatuko balitz, aurrekontu aldaketa bat egin beharko genuke, eta jakina hor lur horiek erostearekin orduan 2021ko aurrekontuak defizitean sartuko lirateke, baina beti ere defizit hori onartuta daukagun legeak onartzen digun neurrian izango litzake. Gero esan baita ere, dakoagun kaudimenarekin eta zorpetzen mailare oso bajoa dela, aldortatik anbogaren egoera ekonomiko momentua oso gonkorra da zentzuertan, eta orduan 21an, lehen izan deten baldintzak ematen baldin badea, alde hortatik defizit hori bat esateko onargarria eta defizit horrek ez luke inundik inoa ere udalaren egonkortasun ekonomikoa baldintzatuko. Orduan, txikatu nahi gainean jarrita, eta gero, danak nituzke ipatugu nagusiki esan dagoa, 650.000 euroko inbertsio errealetarako kopurua daukagu. Esan baita ere, gero udala badaukagu horrealako epaiketa baten bueltako sententzia bat, eta sententzia hori ez dakigu, zai ginean, badakigulako elegite aztertzen hasita daudela, auzitegi probintzialian, eta horre gila da, aurreko legaldik datorren kontu baten bueltako 500.000 euroko kopurua dagoela, orduan ikusiko dugu, baina esan baita ere, sententzia hori dolaren aurkago baldin badago horrek, baita ere, kontu horrek pixkat baldintzatu ingo dizkiguela, baina, esan baita itxoepenak izangoela, eta ikusiko dugu. Baina, 2020an ateratzeko esan, pixka bat eguri aholkulari juridiko izan ziguten arabera, baina, 21an seguru samar hori batea ingo, jakiteko horrek ere gero beste aldeketan bat egitea sortuko digula. Hori esan da, nagusik inbertsioak nola bideratuko dian. Inbertsioen nagusienak, bat trantzizio ekologikora 100.000 euro bideratuko lirateke, eta jakina, garbi dago batetik Eusko Legebiltzarrean jasangarritasunaren alduko lege bat onartu zalea pasagilea 2 urte, eta horrek egin esan, ezinbestian, bai batez ere erekin publikoen ziurtagi digitala, efizientzia energetikoa, eta gero bat berriztagarrien aldeko inbertsio batzuk egite ezinbesteko da, bai administrazio publiko guztiko eta begira jarri behar daukagulako. Zestoan mendikan, eremu publikoan berriztagarrien nolako proiekturik garako gaude, eta orduan 2021an, larrialdi klimatiko eta bide gerien utzi du, azkenean ze kalte egiten nahi gehen ekologiari, eta orduan, momentuz nintzat 2021 gira 1.000 euroko dirulaguntza bat, 1.000 euro birateko dituzke. Horrezan behar ez dago, beste hainbat eragien aldetik ere dirulaguntza jasoko dituzkela, nagusiki Euskal Energiaren erakundetik, eta orduan, esan dagoa, hasiera batean behintzat aurreikuspena da, konbustibile fosilekin bideratzen ditugun bai berogailu eta bai gainontzeko sistemak energia berriztagarriz hornituko lituzketen alternatibekin ordezkatzea izango ditzak. Behintzat 2021 honekin hasi eta jakina hori da urtero jarraipen izan beharko luke, eta behintzat 2030 begira guk udal bezala izango genituzken helburu horiek behintzat bete. Batetik konsumitzen dugun energia 2030an jetxi, eta bestetik baita ere konsumitzen dugun energia guzti horren 1,5 energia berriztagarrien bitartez sortu. Orduan, hori batetik, gero bestetik hor
beste inbertsio importante badago, egia da udal biltegi nagusi baten beharra geneukala, aurreko legealdian ondo saiakera batzuk eta egin zian, baina ikusi da herrian momentu honetan bai udal azpiegiturak, bai gure ibilgailuak, ibilgailu batzuk pixka bat zaharkituta gelditu dira eta gero ibilgailu handiago baten beharra ere badago. Ibilgailu esan nahi dut pisu astuneko ibilgailu bat non karneta ere berezia beharko lukeen eta ibilgailu hori sartzeko ere lekurik momentu honetan ez dago, udal almazenetan eta gero biltegi ezberdinak egitzeak ere ez du udal brigadaren lana optimizatzeko bate laguntzen. Orduan, kontua da, 2021an asmoa dela udal biltegi zentrala eskuratzekoa eta orduan horretan begiratuko lirateke baita ere beste 100.000 euro, €100.000 ez litzaketen ordainduko, baina asmoa litzake datozen urteetara begira, jabeekin hori negoziatu ostean, biltegi hori mintzat eskuratzea eta 2021an traslado egitea, azpigitulo guztiena, biltegi nagusi horretara. Hori egia, inbertsioetatik ongo diren partidarik nagusienak. Gero bestetik badaude, 2020an bertan bera gutxi genitunak, ostalari eta merkatari txiki laguntzak emateko. Hor nagusik komun publikoa zegoen, komun publikora 25.000 euro bideratuko dira. Horrekin batea baita ere, kiroldegi eremu hortan, batetik hor dauen arbizuro horiek ere kentzeko beste partida bat ezarekoa, 40.000 eurokoa. Bestetik, auzoetako ibilanak finantzatzeko ere 40.000 euroko beste partida bat sartuko inbertsioetan. Gero aixigunei dagokionez bi aixigune eta bideratuko litzateke baita beste bi diru partida, bat Arroako Sakudupe parkera eta beste izango litzake aztertu ondoren eta zure eremu hori birgaitzeko, azkenean ze eragozpen juridiko daukagun, baina behintzat informe juridiko bat anazagirekin hitzartzen segituko gineke eta baimena lortuz behintzat egin daitekena egin ez. Agia dago bai guraso ume eta herritarrak oroar hori espalditik eskatzen da eremu bada pixka bat birgaitzeko, eremu guztiekin eta ondora ere partiak iratuko genuke. Eta gero bestetik eta inbertsioekin nola nagusiekin mintzat amaitzeko, batetik izango litzake herriak gurutzatzen duen, sestuko erreguneak gurutzatzen duen errepide horren birmoldaketa, sarrera irteerak eta egokitu, gune batzutan bai artea irteeran, bai arrozena eta arkurako bide gurtze horretan, puntu oso beltzari horiek, esan egit momentuz zorionez ez da kalte personalarrik izan, baina kalte material txapapuntuak ugariak izaten dira, urtero, eta hori egiten dira dena bertzaile, teknikoki ez da horre segurako horrarik egiterik, baina kontua da aldundiarekin, errepidesalearekin oso batzuk aurreko bitu batzuk eta hitz egin dira eta momentu honetan behintzat baimendu dizkigute horrein bat aldaketa egiteko hori ere, okala ere bat, partida bat bideratuko genduke, batez ere arrona proiektu bat emeko litzake. Eta horrekin batea bestea baita ere, iaz ere bertan bedotzen genduen eta zan Torrara Bailara urruni gura ematearen azterlana ez. Lan onbila da, pare bi deposito emeko liateke eta gutxienez, den urtean bertan bedotzitako berriz helduta urtean bat behin eta hogeita bat ementzat azterlan horrekur bat egin eta gero hogeita bekik horreia hasi ez. Hogeita horiek eta bai gainditzeko azpigiturak jartzen. Orduan, jakina, azpikatzen zutiko gainak deno oso zoioko nuke, baina orokorrean nagusiki hori izango ditzake pixkat lagun bilketak 2021 bateko kontuena. Anteproiekturako zinatuko kopu txiki bat Bai, bestia hori da. Baita kulturretxean ikusita hor
Bueno, herrian kultur aretua, balen kulturetxean zegoena oso txikiak ditu dela, bere garen beti izan da txikiak, eta zein izan du, eta orduan baita ere, nahiko garbi gauz estuan, bazian beste aukera batzuk ez, eta bere garen buke hori pixka bat aztertzia planteatu gendun, Elizondo Zinemarena, ikusi ertaineko Elizondo Zinemak ez dula aporek ematen, eta orduan egia da honen alternatiba, zein dugu bezala, egia da kulturetxia kokatu dagoen erimurtakoa da. Baita ere, momentu honetan, biltegi bakar bat edukitziak, kulturetxea azpileako udal almazenari uste egin nuke, eta horrek aukeratzen ematen ditut, eta azkenean 10 milioko partida dago, azterlan hori goita horien egin, eta gero eta behienetan hori izake, nik uste, kanpo laguntza landu, atean jota, gutxienez begira momentan ejekuzio proiektu bat egiteko gainean, eta hori bat dian ejekuzioei heldu ez da, baina gero egizatuta da. Ez dakit beste hitu ematek zerbait gehiago gehiatzeko. Gure gustura pixka garatu nahi nuke, egia esan. Gustura eta posik izateko gogoak behar, horretu baietza nugu jeula, ikusten dugu urten dezile izan arren eta gure alderdiak egoerari aurre egiteko ekidu modu eta dinamikoa ikusten dut zentuztu izan dela, egoerek txarrenean udalbegian ere krisi maila sortu eta aurretik gaituzue behar den gauzateko. Aurrekontuak arlo sozialian, hasieratik oso berri duzkan hauzateko ginela, eta hori antigu partida, laguntza, posterioritzai, oso bidezko eta zentzuko diruditu eskiu, eta guain, lideratu dianak den zendek bezala euro orteaniako laguntza horiek ikusten tokatzen dira dira, eta arlo sozialian ez da azkarri. Eta hori pasatak, aitortura dugu, posizioan honarrean, gure proposamen batzuk, eta batzuk baina bastante interesanteak eta herriak behar ditunak, espaldik diatozunak, aintzat hartu dituzuela, esateako kulturetxearen lekua zentratu, eta ertain batea egin izango da leku hori gero beragi izango nolatu baina leku horretan eta diskusio asko edo balitun gai izan darako, hori zentratu edo da, eta guk hori ebaten jo bere garratzea, baita ere sarera iztegena, gure gatuzkunde programa baita ere eta zentrutari honek behar duen hori, eta hori egitzia ere oso behar egitzitzeko, eta zuen guzu exiak dugun horrek ere, euskal zaitasunak eukiarren, eskutik joaten badibagea guztio, eta lortzen badibagea arkitektura instituzional horretan behar bezala murgeitzea, usten dut, kosa zentuzkoak, praktikoa, izurrezko, hasta que egin gabe, utziko dira arazarik berri egiten ez. Nik usten dut urtinanak izan da, gure hauteskunde programako puntu batzuk agertzen diala, herriak igabazten dut eguna eta beretan, dago etxenean da guztura, bazko gehiago puntuei, urmozteko horretzeko. Zamerek ez dago posgarria da, eta eskertzeko ere bai, kontua batez onartzea ez da politika nintzen askotan publiko kontua izaten eta egia da, bizitun gara bezia dela eta elkarratuta jutiek jakina bai herritarri eskaini bereko zerbitzu eta bai udalak arazoi gaur egiteko nahian horrela, liberantxika bukaraz. Orduan, ze espaldin badago, boskatzea gako binake. Orduan, 2021ko zestoko udal aurrekontu orokorrak onartzearen alde. Eta aurrekontu orokorrak abatez onartuta ematen dira. Gero, erregutara pasa horretik, mozio bat, zauko pixkat bizidun elbera lotutakoa da, mozio bat alor Europako berria ondori batzuk egitugu, atzaren pentsorreko bat mandutulako, horretzak bat honek, baina pixka bat horrekin lotuta da, Europatia zen funtzien inguruan, hortikan
portzentai bat udal guztiei bideratzeko plantamenduarekin eskariarekin besteik. Etorrak irakurriko den zioa ere. EH Bilduz testuako udalean Eusko Jaurlaritzari udalentzako ezohiko funts berezi gehigarri eskatzeko aurkezten duen mozioa. COVID-19 pandemiak sortutako krisiak gogorrera egin du udalen egunerokotasunean, da batez ere udalek 2020 eginiko aurreikuspenetan. Udalek beraien aurreikuspenak alde batera utzi eta beste lehentasun eta beharrizan batzuei egin behar izan diete aurre. Herritarren osasun segurtasuna bermatzeko neurriak hartzea, garbitasunen zerbitzu gehigarriak ezartzea, gizarte politiken arloan sortutako behar izan darei erantzutea, herrietako komertzio eta zerbitzu laguntzea eta gara. Alarma egoeraren ondorioz udal zerbitzu asko bertan bera guzteak ere galera ekonomikoak eragin ditu udaletan. Inbertsioak berrantolatzeaz gain, udalek diru-sarreretan ere aldaketa jasango dituzte. Batetik, tasa eta prezio publikoen bitartez lortzea aurreikusten zituzten sarrerak murriztuko dira. Eta bestetik, foru finantza funtsaren bidez jaso beharko luketen diru kopurua ere asko murriztuko da. COVID-19 krisiak behar berriak sortu ditu, eta erakunde publikoak hori erantzutera behartuta daude. Udalak herritarren gandik gertuen dauden erakundeak izanik, momentu honetan beraien gaitasun ekonomikoa bermatzea oso garrantzitsua da. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzari udalentzako ezohiko funtsa berezia sortzea dagokio, gutxienez ondorengo udal premiei erantzuteko. Bat, udal zerbitzuetan izango garelei aurre egiteko. Bi, udal zerbitzuak eta langile postuak telelanera egokitzeko gastuei aurre egiteko. Hiru, herritarren larrialdi egoerei aurre egiteko. Lau, arrakala informatikoa, aurren elikadura zein udal eskumenekoak ez diren beste gai batzuetan udalek egindako inbertsioengatik sortutako gastuak ordaintzeko. Eta bost, hezkuntza eta osasun arloan udalei sortuko zaizkien behar izan berri aurre egiteko. Adibidez, eraikinak egokitza eta garbitasun neurrien zorrozteak dakartzan kostu gehigarriak. Bestetik, Europar Batasunak ere funts bereziak iragarri ditut datozen urteetan izango ditugun erronkei aurre egiteko, eta COVID-19 izurreteak areagotutako krisi ekonomiko eta sozialaren ondorioak berrera egitzeko. Erronka hori tokikotasunetik ere egin beharko zaie aurre. Eta horretarako ezinbestekoa da udaletara funts horiek heltzeak eta udalek aniztasun osoa kontuan izanik dagokion ordezkaritzaren bidez, funts horien lanketan zuzenean parte hartzea. Nafarroako gobernuak ahalbideratu duen bezala. Zestoako udalatzak ondoko ebazten du. Bat, Eusko Jaurlaritzari EAeko udalentzako ezohiko diru funts berezi bat sortzea eskatzen dio. Udalek COVID-19 krisiaren ondorioz jasan behar dituzten gastu hauei aurre egiteko. Udal zerbitzuetan izaniko galerei aurre egiteko, udalek zerbitzuak eta langile postuak telelanera egokitzeko gastuei aurre egiteko, herritarren larrialdi egoerei aurre egiteko, arrakala informatikoa aurren elikadura zein udal eskumenekoak ez diren beste gai batzuen udalek egindako inbertsioengatik sortutako gastuak ordaintzeko, eta azkena, hezkuntza eta osasun arloan udalei sortutuko zaizkien behar izan berriei aurre egiteko. Bi, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu, Europatik datozen funtsen 30% udaletara bideratu izan dadin bermatu dezala. Hiru, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu, Europatik datozen funtsen banaketa zein lanketa garatuko den guneetan, EAeko udalen aniztasun osoa ordezkatu izango den ordezkaritza bidez parte hartze zuzena bermatu dezala. Eta lau, ebazpen hau Eusko Jaurlaritzari jakinaraziko zaio. Zestoa 2020ko abenduaren 24. Bueno, garbi dago, esan bezala gorra literatura kopurua, bidez Estatu Espainiara etorko den 140.000 milioietatik 5.700.000 milioi euro EAera Eusko autonomien kantzera etorko argitaratu da, eta ialeira baita ere udaletara, proiektu ezberdina finantzatzeko izango dela, aipatzen da baita ere 22 udaletxeetara bidatuko dela hainbat laguntza, baina asuntoa izango ditzak eskaini bat egitea, funts horren 30% udalak bere baina hartu behar izan ditu gastu finantzatzeko udalei orokorrean banatzea, bai biztanle kopuruaren arabera edo beste aldaketa batzuk kontutan hartuta. Hori izango ditzake, pentsa
pentsatzen dugu beste, egiteko asmoa izango da Jaurlaritzak, zehaztua behar eta ez dut datozen egunetan egingo dugu gehiago, baina gaur pentsatu bat egon da, gaur pasatu batzuk eman dira, eta pentsatzen dugu datozen egunetan informazio gehiago egiko dugula, baina begitzen zaigu justifikatua dola gutxienez egondako funts horren egon, 30 udaleta beratzen. Mozio egizet esan gehiago, baina hariko dago abertzetan da. Bale, ez dakit, mozio boskatzea pasatzea, mozio onartzea edande. Mozio onartzearen aurka. Abstentzioek ez, mozioa gehiagoz onartu zaten ematen da. Eta, azkeneko kontua, pleno egin bat, aurrekontu eta giratu oso, motivizela, ez dakit, lande erredubikan bat ima dago. Euskal Kartanen bat, beste egit. Zerreak osoan? Komenteko dizu, Teno, zerrenetean, esan duzu, iztripua bertatzen ari dira, eta gizet, oso personal dira izan, txapa iztripua, eta oso bai. Bueno, a ver, nik, keneri batzean ari dugu, eta beste lan batzuen artean, lan badakau, itasorekin, Gipuzkoako errepide sare osoan, istripu mortal bat gertatzen den guztietan, txosten bat prestatu gara diogu Gipuzkoari, bai? Oso gurrekoa. Zertan gatza, calidad del asfalto, señalización, seguridad, quitamientos, arresiak, estakizer, margoak, tratatuak. Tratatuak egitean duenez, beti topografoak kongeru. Eta ni batxotan kutu naiz, eta ni laguntza topografoa ezin bestekoa. Horten, izen gertatu diren, mortala izaten egoera ez dago txostenik egitea. Topografoak esan zidan, zure guin horretan, kopurua oso handia da, askotan, sarri, horna etorri behar dut. Horren esan zidan, ematen duda, horrek ez du zer nahi, zestuaro gidaritzarrak garela. Horrek esaten da, zoritzarrez, gure inguruko tratadua oso txarra dago, eta istripuko gertatzen badira, eta izaten dira, zestuagoa implikatu egon daiteke, edo ez. Orduan, hori jakinda, bederatzitik, nintzen, bederatziak garren istripuan, hiru hemendik gertu gertatu ziren. Izan zen, zen akordu bien, fokaliraetan, bat gertatu zen, beste bat landetan azpitiko poligono bertan, beste bat izan zen, Miragazen iguetan, lehenengo bertan, orduan, bederatzitik hiru niri gertu izan dira. Orduan, ez daki, iradokiz bat da. Egin dezakegu, gauza gutxi, baina gutxinez, herriari zabaltzera, gure inguruko errepideak, sinestabilitatea, mortala dela, oso handia dela, beste lekutan baino. Hori joan dira, moskatzen ari zen. Simplemente azaldu behar du, zoritzarez, hau da gertatzen daguna, gure tartean señalizazioan, limiteak espiratu eta listo, gure herritarren favoriz. Besterik gabe, zuri esan duzunean, eta besterik gabe,
guzti badaukagu hori lortzerik, kazetariak edo, lortzerik urteko istripuak. Edo diputazioatik, edo katilorrik. Bueno, haurtzen istripu mortalak ikutuan zan dira, 15, mendik urtu izan dira, baina hori lauden bat da ikusko osoan eta bide bat da. Bederatzetik, iruzen ziren, zabaldu, eta pino behar, informazio eman, eta horrekin behar dugu ginetik, oso niretzen pasen zuen. Eta hori da nire iratzen. Lengua zan gehiago herrigunea zeharkatzen duen ibili dauken zuen aipatu egon, azkeneko eriotza zati horretan 2015 izan zen, bi eriotza izan dira, garen hamarkadan eta gero bestean, 2015, justu, baina ez herrigunetik pasatzen den errepide horretan. Azken, 5 urtean ez da izan, zorionez, baina bide da, istripo asko izan dira. Eta gero, errepideo da, Gipuzkoako galdera guztietan indikan garatu ditzen den errepidea bakarrenetako, beste guztietan dira almen ondiko errepidea daudelako, galdera behar oso berezi edurla galdera, eta horrela orduan bada. Que nadie se sienta ofendido. Gure egoera da, eta trazado oso txapa da, agona da, momentuz lehentasuna ikusten dugu, ez? Itzin izan dugu, herri honek baditula sarrera arteretan segura eskuak, ez? Hor askotan, sarrera nagusietako batean, nahiko dira bi kotxe sartzen eta bat ertetzen, eta bi ertetzen hori da. Ataskoa dago eta kotxe batzuk errepidean bertan behar izaten duen. Arteagatik ertetzeko ere, gila da hor, ez da ezagir gertatzen, nik ez da gertatu, baina gila da hor, badela nahikoa elemento, istripo gertatzeko. Abiadura txikiak dugu eta... Gaur egun dauden ibilgailuak ere, abiadura txikiren ibiltzeko ibilgailu bestia. Ibilgailu potentio dazkagulako, eta horrek da, errepide honetan ere, abiadura, gehiago abiadura, udeko 50 izan da, ere, uneko 50an, ez da ibiltzen, ez zoitxagaz. Kultura gehiago gau, eta ezin bestian intervenitu indar da. Eta bide bat ez bide segurtasuni irabaziko genduke, eta bide bat ez baita ere, artea nausua, herrigunen nagusia egin ere, lotu hau egon dira, ez. Dugu hori litzake, horrek ez dukentzen, inguruko bide segurtasun guztia bide harreta ematia, eta gero istripuen inventario hori hartzantzak egitzen da, bestatu egiten dien guztietan, hartzantzak inventario hori egiten dut, gero urtea, datorren urtea ziren ugadei pasatzen zaitu. Nire egutan, istripo ondian, eta istripo hori joa ere ezin izan. Hori jasoko dugu. Itxera eman, eta horrekin ja gaituko da. Eta horrekin izaten zuz konklusioez. Bestik? Bestik gabe, maila mogu dugu, azkenekoa da, eta urte berri ondanoi.